Eraldaketa garai honetan, gure kooperatibetan belaunaldien arteko erreleboa inoiz baino nabariagoa da, eta horrekin batera, lagunaroren eredua hurbiltzeko beharra, elkarrekin etorkizun sendoa eraikitzen jarraitzeko. 2024aren amaieran, mutualista aktiboen kolektiboak azken hamarkadan erregistratu duen mailarik altuena lortu du. Pentsiodunei dagokienez, kolektiboak gora egiten jarraitzen du, 287 pertsona gehiagorekin. Hasieran aipatu bezala, gure helburuetako bat zuengandik hurbil egotea da, gure sistema ulergarri eta gertukoa eginez. Horregatik, gaur, kooperatiba desberdinetako 3 gazte gure kudeatzaileekin bildu ditugu, banak eta prestazio nagusiek izan duten bilakaera gertutik ezagutzeko. Gure lehen gonbidatua, Ainoa, Anpotik datorkigu. Teknologian aditua denez, sektorearen azken joera eta berrikuntzak kontrolpean izan behar ditu. Azken hilabeteetan, absentismoa edabideetan gai nagusi bihurtu dela ikusi du, eta kontziente da gizartean gai honen inguruan geroz eta kezka handiagoa dagoela. Kaixo. Kaixo, Ainoa. Egunon. Egunon. Bueno, azken astetan komunikabideetan entzun dut eta irakurriet, Euskadiko erkidegoa dela absentismo tasa handina dauken leku bat. Orduan, zuek hau lagunaron nola jasotze zuen, nola islatzea hemen, pixka kontatuko zeniake? Bueno, lagunaron ere absentismo tasak izandako gorazko joera ere arazo bat bihurtu da. Absentismoa neurtzerakoan guk kontutan hartzen duguna dira gaixotasunakin lotutako bajen eraginez galdutako lanorduak. Eta hori aztertu eskero ikusten duguna da gero eta baja gehiago daudela, eta baja horien bataz besteko iraupena luzatu indala, ez? Eta horren ondorioz esan beharra dago 2024an absentismo tasa 6,9koa izan dela eta prestazioaren gastua 60.000 Eta ze neurri hartzen naizate honi aurre egiteko, hau kudeatzeko, betzeko, murrizteko pixkat? Ikusi duguna da gizartean orokorrean eta baita gure kolektiboa nolabait aldatu indala, ez? Orduan guk gure mutualisten estaldura bermatzerakoan kontutan izan behar dugu ere gaurko errealitateak eskatzen dituen neurria proposak hartzea, ez? Horregatik azkenengo urteetan ekimen ezberdinak aktibatu dira eta alde batetik prozesu guztien kudeaketa integrala eta proaktiboa martxan jarri zen, eta gero bestalde baita aipatu beharren arabera proiektu ezberdinak martxan jarri direla, ez? Garbi dago gauza dexente itena izatela, eta etorkizuna nahi da, nola ikustezu gai hau, ze akzio plan daukezue, ze erronka berritan sartu nahi dezue? Guk ikusten duguna da erronka handia dela, ez erraza gainera, eta batzutan emaitzak ez dire heltzen, igual guk nahi gendun bezain azkar, ez? Baina aldi berean danon ardura da, erantzunkizuna ez da bakarrik lagunarona, kooperatibek eta mutualistek ere badaukate beraien erantzunkizuna, baina orain arte egindako elkarlan horrekin jarraitzen badugu, nik benetan uste dut helburu horiek lortuko ditugula, ez? Eta argi dagoena da hau dela bidea eta lanean jarraitu behar dugula horrela. Oso ondo, eskerrik asko. Zuri. Gure bigarren gonbidatua Mikel, Ikerlanetik dator, eta lagunaron urte gutxi daramatzan bazkide gaztea da. Orain arte, apenas erabili behar izan du osasun laguntzaren prestazioa, baina prestazio honen funtzionamenduari buruz zalantza batzuk ditu, Amaiarekin partekatu nahiko lituzkeenak. Apa, Amaia. Kaixo, Mikel. Azteko ondongo zan jakitea ager prestazio hau zeinako aukera erabiltzeko. Bazkide danantza da? Mutualista guztia daukate aukera lagunaroko osasun laguntza erabiltzeko, kuadro medikoaren bitartez, baita 23 urtetik berako seme-alabek ere. Hauek osatzen dute lagunaroko onuradun arrunten kolektiboa, eta finantzaketari dagokionez, kooperatibek egiten duten ekarpenarekin finantzatzen da. Horretaz gain, badaukagu beste bigarren kolektibo bat, onuradun bereziena, hemen dauzkagu pentsiodunak, 23 urtetik gorako seme-alabak, ezkontideak eta izatezko bikoteak. Eta kasu honetan, hauen finantzaketa hileko kuota bat ordainduz burutzen da.
Aipatu zu kuadro medikua, hori nola kudeatzen da? Bai, Lagunaroko kuadro medikoa da osagarria sistemak publikoak eskaintzen duenarekiko, bai? Da osagarria, ez du ordezkatzen. Garrantzitsua da gure aldetik, harremanetan egotea etengabe mediku hauekin eta baita klinika handiekin ere. Hauekin hitzarmenak lotzen ditugu eta izaten dira epe luzeko hitzarmenak. Momentu hauetan kontestua zein den kontutan hartuta, egia da mediku falta badagoela eta kostatzen ari zaigula pixkat errelebo hori ematea gure kuadroan. Baina, pixkanaka hortan lanean dihardugu. Eta sistema osagarri izanik, imaginatzen dut Osakidetzak kola eraginik zuengan, hori nola kudeatzen da? Bai, noski daukala sistema publikoaren egoerak eragina gugan, nolabait alde batetik sistema publikoa oso beteta dago eta horrek eragiten du Lagunaroko kuadroa gero eta gehiago erabiltzea. Horrek dakarren efektuarekin, batetik kostu igotzen dela, erabilera igo dalako, eta itxaron zerrendak pixkanaka luzatzen doa zela. Eta azkenik ikusita azken urtetako erronkak eta egondian tentsioak, zela aurre ikusten duzu osasun laguntzan bilakaera? Tentsioak hor egongo dira, horrekin jokatzen ikasi beharko dugu eta horri aurre egiten, baina zalantza gabe badaude aurrera begira aukera pilo bat zorionez, ez? Medikuntza aurrera doa, teknika berriak daude, robotaren erabilera ere gero eta hedatuagoa da, eta honekin lortu nahi dena da Lagunarok eskaintzen duen zerbitzuaren kalidadea bermatzea edota hobetzea, ez? Eta hortan lanean jarraituko dugu, finantzak eta bide berriak aztertuz eta aurrerantzean ere osasun laguntza mantentzeko, ez? Ondo, mila esker. Gure azken gonbidatua Maialen, Danobat taldeko pertsonal zaineko teknikaria da. Beraren lanpostuaren ondorioz, enplegu laguntzaren prestazioa ondo ezagutzen du. Are gehiago, aurten bizitako bazkideen birkokapenen eraginez. Kaixo, Ana. Epa, Maialen. Gure departamentuan gertutik bizi izan dut kontsolidazio prozesu bat. Nik uste dut laguntza oso importantia dela. Zein izango zauen izan dela 2024ko bilakaera eta zelan dago egoera aurten? 2024an kontsolidazioak sustatzeko plan berezi bat egon da eta hor ikusi dugu kooperatiben erantzukizuna, konpromisoa eta elkarlana oso garrantzitsua dala, ez? Naiz eta erantzuna desorekatua izan. Eta hala eta be, aurreikuspenak gainditzea lortu dugu 75 kontsolidazioekin. Eta behin betiko kontsolidazio eskain, beste laguntza batzuk eskaintzen dituzue langabezian dazen pertsonentzat? Bai, enplegu laguntzan egiten duguna da eskura dauzkagun prestazioak kooperatibei, zailtasunetan dauden kooperatibei eskaini. Zentzu horretan daukagu adibidez aurre retiroa, behin-behineko birkokapenak, kalte ordaina edo eta birmoldaketa profesionala. Egoera horretan dauden pertsonak jetxi egin dira eta bilakaera ona izan da. Orokorrian izango zauen dela enplegu laguntzan egoera 2024an? Urtea bukatu dugu ia 16 milioiko gastuarekin eta ikusten badugu 2023an izandako gastua 20 milioi gutxiago gastatu ditugu. Baina honen arrazoi izan da 2023an zuzkidura batzuk egin zirela aurre retiro eta diru laguntzentzako. Orokorrean kudeatu ditugun eskaera eta datuen arabera egoera ona izan da, naiz eta sektore batzutan gora berak egon diren, adibidez automozioan eta konkretuki trokelgintzan. Aipatzen duzun egoera sozioekonomiko honetan, ikusten da sektore batzutan bereziki ziurgabetasun bat dauela, ez? Zelan zase prestauta Lagunaron egoera horrei aurre itzeko? Bi ardatz nagusi esango nuke, bat egiturazko langabezian dauden pertsonen kopurua murriztea, behin betiko irtenbideak bilatuz, eta bestalde enplegu laguntzako funtsa ahalik eta sendoen egotea. 2024 urtean 157 milioikin bukatu du. Eskerrik asko. Banaketa prestazio nagusien urteko balantzea, jasan dituzten tentsio handiak kontuan harturik positibotzat jo dezakegu. Hala ere, prestazio bakoitzak erronka garrantzitsuak ditu aurretik.
Erronka horiei aurre egiteko eta bideoan aztertutako gainerako aldagaietan oinarriturik, Kontseilu Errektoreak Batzar Nagusi honi proposatzen dio osasun laguntzaren eta aldi baterako ezintasunaren kuota iazkoaren berdin mantentzea. Hau da 1,80an eta 6,4an urrenez urren. Enplegu laguntzaren kasuan ordea, kuota 4tik 3,75era jaistea proposatzen da. Hartzen dugun erabaki bakoitza, sistema honen epe luzeko iraunkortasuna eta garai berrietara egokitzeko gaitasuna bermatzeko pentsaturik daude. Belaunaldi berriekin, zein ezain berriekin batera, elkarrekin, etorkizun sendo eta partekatu bat eraikitzen jarraitzeko ezinbestekoa izango da pertsona eta kooperatiba guztien erantzukidetasuna.